Ba, oreka eta abilezia izpide, begira, Tolosako Oria ibaiaren inguruan gaur baten batzuek erakutsi duten trebezia. Soka baten gainean poliki-poliki, ibaia zeharkatu dute oreka galdu gabe. Waterline izenez ezagutzen den jaialdia da eta 40 espezialistak hartu dute parte. Jendeak harriduraz begiratu die, euren trebezia ikusita. This is tight, tight. The sample is tight, right? Like this one in the TV.